Oso ondo, irribarretxu. Haze ondo. Bai. Bizitza ospatzera. Bai. Argi daukat, Eta argi geratu zait, susmoa baneuka, baina bizitza ospatu beharra dago, Ilaski. Duela gutxi erabaki nuen hori, emanaldi bat eta gero, lagunak, senitartekoak elkartu eta antolatu nuen lunch moduko bat. Denak batera, zuekin gero beste bat ere egingo dute, baina ze sentsazio polita den hori bizitza ospatzearena. Gero egia da, etorri zela jende desente, eta joan izen gero ordaintzera, eta irakazpena baita ere, bizitza ospatu beharra dago, behin. Eta zuekin beste behin. Eta gure liakidekin ere bai, pasa garrora, Garatzera igual, Iñigo eta Aitor, Eire eta Anaia. Bizitza, bai. Zut badakizuko, sexienetakoa munduen, gabon zuei, Eta mundu guztiaren arreta daukaz orain, zer da, Gauza sexiena munduen da eskuzabaltasuna. Bai, zalantzari gabe. Ez tan eskuzabala ez da sexia, Egia da, eskuzabaltasun horretan, asko laguntzen duela, miluzera etorri eta diru pixka dira bazteak. Garatzi eta Jugatz, gabon, zer moduz? Ondo. Bueno, eskuzabal izateko moduan, diru pixka dira bazi dugu. Bai, gehiago nahi du. Bai. Haindik eskuzabal izateko gutxi. Ez gara egin eskuzabalak, beraz, ekarri diru gehiago, mesedez. Bueno, baina irabazitakoa inbertitzeko prest, ondokuekin. Hori agarrantzitsu, Jugatzeko aiez dio, garazik ezakigu. Hirugarren saioa, 150 euro irabazita. Gehiago nahi dugu zertarako Garazi. Eukitzeko, Bai? ahorratzeko. Guk esan dugu, sexia dela eskuzabala izatea, eta gu, diru gehiago, zertarako, edukitzeko. Bueno, pixka bat gehiago eta gero ja gerokok. Bale, gerokoak zer izan daitezke, besteak beste. Argentina jutea, baina hortako asko lortu behar da. Bale. Eta bestela, pues esan ezuna lagunekin igual. Bizitza ospatu. Kotxe txiki bat. Oso sexia da bai, norbere diruak kudeatzi, Garazi Jugatz orduan diru txauki. Bereziki norberaren, Kotxe bat erosi, holako gauzek egin, bai. Jugatz, diru gozerik ez. Gehiago nahi dugu ondo pasa edo? Bai, eta diruare alba... Baita ere, eta hortan, lanak fintzeko edo, estrategia berririk edo badaukagu? Ba ez, humil ibili, eta jazta. Ondo, humiltasuna ez da estrategia txarra, Gero aldi berean tokatzen denean egur pixka bat ere eman, baina tokatzeanen. Hortarako bat ere arazorik ez, ezta? Ez. Bani, bikote, zorte hon. Itu humiltasuna, beste gauza bat. Inigo Aitor, ze moduz? Ondo. Humore hona ondo dago, bizitzan, Eskerrak. Ze moduz, Inigo Aitor? Ondo. Ondo? Bigarren saioa. Inigo, ja dirutxu bete lortute, bai, 150 euro. Asmo edalako Aitor, bueno, hortik ibiltzie. Olliki, haundik ella gestu ino amaten. Hori egia da. Ondo. Diruen berda euki. Hori da. Saltiera txarra. Gero eduki eta gero ikusi zer egin. Inigo, bestak beste, asmoe, bizikletan eta ibiltzen zara. Bai. Bueltatxu motie herri edo olako zer? Bueno, gustatzen zaigu bidaiatzea txirindulaz, Alforja, Esterilla, Losaku eta bidaiatu. Errepidea, mendia... Hasi ginen errepidez, pixkat, baina ja beldurra galdu dugu eta pistaz. Pistatik eta, bale. Gu horrela ginen Santiago bidea egiten, pistaz, amaitu genuen Burgosko itzulia egiten. Bueno. Burgosera heldu eta nahikoa dugu igual, Beste santurik ez dugu ikusi nahi dugu. Inigo, irakasle lanetan gogoratuko dugu. Hori da. Matematikako? Hori da. Maitematika. Maitasun bizka bat, ondo. Beldurrak entzeko matematika. Ondo, Aitor zu? Nire berdin, irakasle eta matematikakoa. Baina nik matematika puruak, matematikarik ez. Bai, ez du mezi, hola, diana, punto. Hemen goxatu justutua. Matematikan hautsi da dagoena eta ikasi. Algebra da hemen eta... Eta gaurko algoritmo izango da, Inigo Aitor, aldala finala iritsi, bai, aldala. Bai, lehenengo mugarria jarri genuen, 2 programa, eta mendik aurrera, pues ya... Gaur bigarrena? Bai, eta mendik aurrera ikusiko. Oso ondo, ba, ongiei etorri, atiek zabalzabalik, alpazue? Eire eta Naia, Gabon! Zer moduz? Ederto. Urduri pixka. Ederto eta urduri. Bai, pixka. Oiko sentipenak. Ederto asko da, ondo, ederto. Ondo baino beto. Nondi gatoz, Eire? Ni Olaberritik. Olaberritik zu, Naia? Ni Lekitxarra. Lekitxarra? Eta Olaberritar batak eta Lekitxarrak barkatu tope egin duten non? Unibertsitaten. Bai. Ze ikasten ari gara? Fisio. Fisio, ni fisio eta IBEF. Fisio eta IBEF biak batera zu Eire? Naia fisioa. Ni sinpliazko formatenaz. Eta Donostian? Bai, Donostian. Unibertsitatean klasekidea gara. Ados, gainontzean Eire ze Olaberritik beste lagun batzuk ere etorri izan zaizu. Tartean etorri da zure? Bizkie. Bizkia? Bai. Eta berak irabazi zuen zema diru? 0.
Bale, etorri gara pixka bat... Bai. Berak borobildu gabeko lan horiek. Familiko horea. Oida, gai entzeko, bai. Abizenari justizia pixka bat egitera. Gainontzean egire, diot, Olaberriko gazte taldean ari zara esaterako. Noski. Siglako gogoan izango ditugu beti. Oida. Ojete taldea, ala du izena, benetan. Olaberriko gazte taldea, emanaldiak, ikuskizunak antolatzen, festak eta bar. Bai. Eta gainontzean klasetik kanpo zertan egire? Kirola guztokoet eta korrika ibiltzen naiz. Ari zara probaren bat edo prestatzen edo denbora pasa? Ez dauket burun ez errez. Bale, ondo. Mi luzeko lasterketa pixka eta aurrera egitea. Hori da, bai. Maia, atletismoan zu? Bai. Zertan, ze modalitatetan edo? Saltutan gehien bat. Bako zintxurie. Bai, ez da? Karra. Ninjarra badago. Bueno, eta ari zara Donostia mertan, ez da? Donostia mertan? Bai. Ze taldetan? Realean. Realean? Bai. Egite dituzu luzera jauzia eta? Triple, bai. Jauzi iruko hitza ere, bai. Bueno, danetarik egin xaote, baina. Horraz nahiko daukat. Egingo bagenun jauzi iruko hitz bat eta zakua harrapatu? Elizatek etxarra, Perfecto. Primeran, tiruarekin zeaz mobikote? Sagardotegi bat klasekukin. Apura berri gortuta, baina... Zemaz zarete, 10, kuadrilla, ez klase guztiza. Bale. Klaseko talde batekin. Bai, bizitza ospauko dugu sagardotegi. Ze ondo, baina zuek finantzatuta ospakizuna? Zoritxarrez bai. Ze ondo, eskuzabalak hauek, Eskuzabalak. Beharko dugu zakuan dagoena. 10 lagunentzat bidu sagardotegi zen, laren da berta 10? Bai, 500. Horre borobildu eta ia lortzen ditugu. Animo bikote? Eskerrik asko. Badaukagu, Sagardotegirako badaukagu. Gaur, zakuan. Jokoan! 4.000 eta 8.000 euro! Badaukagu. Sagardotegirako badaukagu. Publikoa osorik ezakit, bueno, sektore bat, dena gomidatzeko. Hau pazuek, eskerrik asko etortzeagatik. Beina zita ez da. Gomida ditzagun denak. Bueno, lanera ziko gara. Senyora lanera. Noski Biok ere prest lanerako. Eiretan naia, zerbek aukeratu, zen nahi zoien, potokumiek tribaren berbak edo ikusi bakusi? Potokumiak. Potokumiak zentzat? Garazita jugat? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak, erto? Ikusi makusi, nigo da itorrentzat, bale? Garazi jugat, tribuaren berbekin hasiko gara, basarie zerura begiratuta izarrak ikusteko keta? Ez. Bueno, fantasia gutxi hemen, Eskerrak... Ekarri dirua, mesedez. Ez. Eskerrak mi luze dauen zeure izarrak erakusteko tribaren berbak. Venga, izarretara goaz, Zorte hon, garazei denpora. Nebulosa. Izar usoa. Nebulosa. Izar araldea. Nebulosa. Izar bela. Ez. Nebulosa. Izar lainoa. Bai. Izarri eskorra. Izar usoa. Planeta. Izar bigarrengoa. Nebulosa. Izar lainoa. Izarri eskorra. Izar usoa. Planeta. Izar bela. Urtaroa. Izar aldia. Osondo. Ilargia, satelitea. Izar bigarrengoa. Osondo. Hortzia, zeru izartxua. Ozar izarra. Nebulosa. Izar lainoa. Izarri eskorra. Izar usoa. Planeta. Izar bela. Urtaroa. Izar aldia. Ilargia, satelitea. Bigarrengoa, foto. Ez gara erabat ere galdu izar artean. Lau, zuzen berroi puntu. Ondo bikote. Ondo, Inigo eta Aitor. Makusi. Zagit formula matematikorik erabiliko duten, kasu honetan. Gehiago alere matematiketatik ipuinetara egingo dugu. Ipuinetako pertsonaiak hementxe taulan. Hauetxek. Adar bakarra, Erenzugea, Frankenstein, Iratxoa, Dracula, Gizotxoa, Moby Dick eta Yetia. Ozen ba, Inigo denbora, adar bakarra. Bat. Moby Dick. 7. Yetia. 8. Erenzugea. 2. Dracula. 5. Hau, Iratxoa. 4. Gizotxoa. 6. Eta Frankenstein. 3. Osondo!
Kalabazan eta kalabazan. Kalabazala. Oso ondo, zoragarri. puntu Iñigo Aitor. Eire nahi, esan dugu sasoiz, indartxu eta kirolari. Zenbat urte zuek? Niko gehi hauntxeitxeko. Ondo, ez dau krisirik, ez da? Ez. Ez algaraziko, hogeiko krisiarekin, ez da? Hogeiko krisia, ez da existitzen, hogeita mar bez. Berrogei igual ja bat hor zeo zer. Bat ez berrota mar esango nuke. Bai, bueno, gero irurogei edo esango. Bakoitzak berea, bai. Eire naia, txirritatxo, urte betetzen gunez da krisian. Bertxu ez zuentzat. Oinak, hitzak, hauek? Eire, hasiko gara. Aurrera diar duten Egunek. urte berri bat, Aparte. zein momentutan pasatu, Dira. 53. Arte. Ai, ama. Naiz eta adinari, Begiratuz. krisia ez den, Aparte. alden ondoen biziko, Gara. azkan arnazera. Arte. Foto. Foto. Bueno. Foto no txarta bestu dutela. Naia jabetu da, Pare bat akatxe Desastre. manote diren, ikustagun. Bueno, biok, Bezarik, Ondo. Irurogei puntun, eskak. David Antzon, asko gustatzen naz, zure maitasun begirada bertxutan diptonguek. Ez ditu danien oso ondo abesten. Ala begiratzen dira sola maitasun ez ditxesta zaulan. Ondo, Bai, ondo. alan bai. Noski ba, txalo bat, Bai. diptongoari. Diptongoari. Bai. Batzutena, iako ala esatzen da diptongu, eta diptongu ez dut egin da, insta zaulan, ez da pasatzen. Lasai, hemen nago, behar duzunerako. Asmatu da irekala ere, Bai. ondo. Garazita jogatzak ere diote, hemen gaude, imintziak egiteko prest. Berrekin da diptongo jato dena delakoa. Hartu lekoa, beze Iñigo eta Aitor bestaldean. Ja ba, lehenbiziko errondak zer dakarren denbora. Monja, religioa, kristaua, budismoa, Errezatu. monjea, Hotza, pena. eskimal, Lutoa. procesioa, peregrinajea, la Meca, Tapatu. Urbildu gara lehen, baina... Bigarrena? Kolumpioa. Bai, zalua ondo, bai. Dantza egin, Bai. Ligatu, diskotekan, kortejoa. modelo desfile, Erromeria. Eskueskia, aurrak. dantza egin erromerian. Dantza. Dantzaria eta trekitilaria, gurasoak, dantza erakusten. Bat da. Bat da gurasoa eta aurra, dantza. Dantza irakaslea eta dantza ikaslea. Bai, oso ondo. Eta? Eta lehenengoa? Lehenengoa, budismoa, tunika. Bai, bueno. Tunika, Marrokos, ez dakit. habito. Sekta bat zen. Sekta. Etzan agian errezen egiteko bez, bai, ilun haue. Bai. Garazi beldurra edo zeo zer. Bueno, Bai. gero ni sartuko nuke dirua ere. Beti izaten da tartean. Bai, hori be. Dirua, bueno. Zeo zer, dantza egiteko moduen, 40 puntu! Hemen dirua eta bai, baina miluze sekta bat ez da, Ez. Ez da. Ez. Sekta bat balitz, dirua litzateke guretzat. Bai, ez da. Ez da, inonik inora ere. Gu gaude hemen emateko, noski. Bai. Iñigo eta Aitor hartu legua, Eire eta Naia, bestaldean. Eman kasu honetan puntu batzuk dela. Ja ba, demora. Pianoa jotzen. Zer da, nor da bera? Piano Pianista. Bai, oso ondo. Larrua jo. Bai, ondo? Eta? Orgasmoa. Oso ondo! Garbitu. Kozina. Platera garbitxu. Maioaz jo. Ez. Sukaldatu. Txefa Vale. eta pintxea. Oso ondo? Oso, oso! Polita gainera... Ni zu artifizialan programan zuek ikusten nola noten, Aitor. Besoa galtxate, Aitor? Bai! Elburua da hemen, bestiak ulertzia. Ulertu dute, segitu ulertu ere. Momento nara Irurara ina konto! Venga, datu intimo bat. Zaratatxue edo ez? Ni ez. Oso no. Zu? Ba, klaro. Horre ere, noski.
Egiten naia, hartzen dugu abezez. Garazita jo bat, bestaldean. Orain, alboan zarrata gaude nik ospatu, Isil-isilik baina. Animo, demora. Itxasoa, olatuk, buceadorea. Arraia. Bai, ados? Arraia jan. Ez? Arrantzalea. Zer da? Zertan ari da? Arraia jan emate? Ez? Erosten. Bai. Ez? Saltaia. Bai, hori bai. Irakurtzen. Irakurlea. Marrazen. Periodikoa ikusten, irakurri. Idatzi, periodista. Ez, zein idazten ari da? Artikulo bat. Ez. Bai, periodikoa. Idatzi, karta. Diario. Bai, eguneroko, no? Sendagilea. Bai, eta? Eta gaixoa, mina Zer dauka? Zauria. Zauria sendatzen, sendagaia. Sendatu. Bai, oso ondo. Osondo! Ondo! Bikain, Oso ondo. Eiren aia, eukizu umetan edo, diarioren bat? Nik ez, ni sekula ez. Ez, Zuk? Garazi jugat? Zue bez? Batzutan bai. Bai, ez da? Ba, nik giltzeoaz da. Bai, Ba, ondo. Eta orain, berresuratu duzu edo? Egongo da igual lekuren baten, bai. Ze beldurra, hori irakurtzen aztea. Ba, ez da irakurri behar. Dagoela hor. Ederto dana, gaukazuek irurogina puntu! Gaur migiluzera joan naiz. Bai. Aurkezleak oso gatorra dira. Bai. Eroglifikoak etorri diren arte. Ez. Hemen ere bai. Garazi jugat, danak asmatzeko prest. Eroglifiko zale, amorratu. Ondo. Eroglioterapian hasi da barriro, albistea da. Hori. Amargarren ez hasi da. Bai. Utzi, hasi. Hori ez da hasi. izaten albistona gure lehiakidentzat. Ja. Azkartu egiten da. Saiatuko ge. Bizitzarekin. Animo. Ondo. Ederto, jugatze laguntzeko gauz berari. Bai. Garazi jugatz, lehenengo eroglifikoa, badator, denpora. Pertsonaia ikusgarria da. Bai. Mielotxin. Bai. Minota. Letra lo dago. Mi, lo, txin-txin. Erdia behar dugu. Mielotxin. Bikain. Oso ondo. Bai. Joan da, eroglioterapiara, egin dezala nahi duena, guazmatzeko gaude. Oso ondo. Bigarrena, denpora. Amestean etortzen da. Gaiztoa. Ez. Genioa. Ez. Hasi bestera batera. Vale. Injertoa. Eta irakurri? Zer dago barruan? Gema. Ez, nor da? Uma Thurman. Nola? Uma Thurman, Pulp Fiction eta? Zertzan? Guma. Inguma. Ni idea. Metxetan eta... Bueno, lehenbizikoa sartu da. Bai. 50 puntu, bikote. Ondo. Inigo eta Aitor, eroglifiko batzuk. Ondo? Bueno. Bai, Esperenka, osasunez ondo, eta ondo. Bueno. Osasunez ondo. Familia da txukun, eta... Bai. Eta, abertzaitzaki, eroglifikoek, ez asmatzeko. Denpora. Nola aldatzen da? Abatarra. Bai. Aba, ta, raiaikoa, abatarra. Eta Aitorre garrazoi, demora pixka gehiago, behar aukeran. Inigo gasmatzen badu. Bai. Ondo? Inigo Aitor bigarrena, denpora. Lehen aldiz probatu dut. Bai? Falafela. Aitor! Ondo! Notak fa-la, gero barriro fa-la, baina hori egaitxik ordezkatu behar dugu, falafela. Oso ondo. Ona, falafela. Ondo. Ona. Bai. Biti bi. Puntu, oso ondo. Zegataten zu. Zikutsu da. Aukeran egia, kebapata nahiago, Nipe bai. Aragiz eta, baina saltza pixka batekin. Saltzatxue. Bueno, ondo. Eiren aia falafel batzuk edo eroglifiko batzuk aukeran? Eroglifiko batzuk. Eta puntuak, aukeran puntuak, noski. Oso ondo. Ba, lehenengo eroglifikoa, hausia denpora. Oso txikia da. Teleskopioa. Ez. Bai? Segi irakurtzen. Mikroa. Mikrobioa. Bai. Bai. Mikroskopioarekin mikro ikusten dugu, eta orduen mikro ikusten dena zer da? Bio, eta A daude, mikrobioa. Oso ondo. Vale. Bikain. Bikain. Eiren aia, bigarrena denpora. Non dago ba, eskultura? Anra. Ez?
Orraan. Bai, Onran. Segi? Orra. Segi irakurtzen. Orra. Bai. Orra hor. Dau? Orra jainkoa hor. Orra hor. Horra hor, lehenbiziko saiak eran. 1 puntu. Ondo. Orra hor. Eta horra hor, Migiluzeko eskuaren deia da. Aurrera. Garazita jugat. Zema, jola zera. Bai. Komo inara, mila aldela. Ez aztu, mesedez, dio lehenbiziko eskuak. Osondo? Ja ba. Aurkezle izan aurretik zertan zen ezaguna, Xabier Rusabia gandia. Aurkezle honen amundokue izan aurretik. Txirrindularitza. Bai, Osondo, Ondo. on Xabier. Bai. Bokala? Zer ikusi zen duen, ondo ibiltzari azkenengoko bidarzuek. Bai, zagarrotegian, topo egin eta han ere dotore, ze sasoia tipoak, Segulako, horreinik ere ibiltzen da biziletan, Osea, Euskal Herriko krasa Andrada nona, Usabiaga. Hala da, Jazki, etxean arrazoi ematen ari zaitu, ezta? Bokala? Esan duzu, ni Xabierrek ia urduritu, aurrera mesedez. Gaztiena zeue. Aritzun orazoa zeder galantori, iturrira Bartolo ezin bezu iturrian zer dau, disfrutatzeko bani bakarrik. Labasuren Bartolo abestian, zer ezkutatu dugu, ardogorri bat, lauzpabos txupito, patxaran bi, zurito parea. Lauzpabos txupito. Bai, Aukeran neupe. No. Patxaran bi. Patxaran bi. Iturrian zer dau, patxaran bi. Patxaran bi. Bai, begira. Bertxe era berrituan. Ondo. No? Bokala? Arazi jugatz. Errekorren Guinness liburaren arabera ze hiritan dago munduko kalerik luzeena. Ui? Buenos Airesen, Shanghai, Budapesten edo Toronton. Toronton. Oso ondo. Bai? Eta zematako kale luzeena munduko. Ba ez daki. Ba hori jakin behar dugu guk, galdetzen behar jakin behar dugu. Egia da. Oso txarta gabiltz gure lan egiten. Garazi jugat. I. Autokritika, ezin bestekoa. Ez daztu mesedez? Probatu nahi duzu edo? Nik ez. Garazik, ze? Bakizu, esku askatzea da helburua eta bar. Aurrera bera zentzun. Iopa! Osona. Zein kantu da entzun berri duguna? Catman, Jatman, Batman, Scatman. Scatman. I'm Scatman! Esan ingo dugu, Bai. Bokala. O. Ez aztu mesedez. Zer. Noizean behin egarra egitea osasungarria da. Bai, Ondo! Noizean behin, ondo dago. Komo, ina, eskak! Bai, gero negarretan negarritxeko erat hauze. Baita ere. Bueno, baina ondo etortzea. Bai, ez da. Ni negartitzu nahi pelikulek eta liburuk eta zotinke, bai, gero bizitzan. Barre egin aldela. Aldala, ino baitor! Ia negarrik ez dugun egiten da barra purbet, bai? Komo dina eskuratuta. Postasunez badima. Bostetatik aurrera ezin edan. Zer erakunderen logoa da? Emakunde, asmoz, gautena, bagabiltza? Emakunde. Osondo. Bokala. Epa. Mordo bat. Entzun ondo? Datorrena? Tum-tum. Tum-tum. Pam-pam-pam. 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 Venga, zer? Indiana Jones. Gure garaikoa. Osona. Bueno, eta oraingo ere, bai, eta... Ja, baina. Bokala?
Harrison Ford hau, gaztaitxu bat, elez, Tipoa, Iñigo Aitor, aurrera. Odolaren euneko zenbat da ura? Euneko 30, euneko 50, euneko 55, euneko 80. Euneko 80. Oso ondo. Ura da, gu ara. Bokala? I. Gauza garrantzitsuenetako izango da bizitzan ura, Izango zaba. Iñigo Aitor, bostetik aurrera ez dinedan, aurrera. Venga, aurrera. Bai. Entzun adi. Ze kanturen bertsioa egin du, adimentsuk. Agur jaunak, ume eder bat, goizeko izarra, Gernikako arbola. Ume eder bat. Ikusi nuen, Donostiako kalian. Rebotea? Agur jaunak. Agur jaunak. Goizeko izarra. Beste. Ai, fruitua entzuten Bai, da. Gernikako arbola. Bertxio horretan ere zerki izan da genezak, ez? Adimentsurenean. Bai, badakiz. Ez, ere zerki hau. Bai. Da ni alde, Jatorrizkoa. Zuk badakizu honen movimentu Ba, eragola. ezin aurra bilketak eta. Ba, ni alde, beitu. Bueno, ba. Iñigo Aitor, azken erronda. Bokalik ez, noski? Zein dargazkiko ibaia? Urumea argazadorra bidasoa? Urumea. Hau pasuek. Eta bokala? I. Ez, hori dago. O. Ez da horik. Saiatu beharko ginateke. Iñigo Aitor. Bostetatik aurrera ezin edan. Kafea arratsaldean, begiak zabalik, parean. Gauean. Gauean, ez? Kafea edan da. Ja. Komodinik ez. Eire naia, zuen aukera orain, hau hirugarren eskua. Amonak esaten zidan. Zerbait ona. Seguro. Ze pilotari bihurtu du Rapunzel printzesa, adimentxuk. Bai, ja. Jokin Altuna, Joseba Ezkurdia, Xabier Tolosa edo Aitor Elordi. Jokin Altuna. Bai. Ai, enkadatxu kenduteko moduen. Rapunzeleri. Bokala? Eta horrela entzun. It's my life, now or never. Absolutely Ze talde da, entzun berri duguna. Aerosmith, Nirvana, Scorpions, Bon Jovi. Scorpions. Aerosmith. Bon Jovi. Beti gaztea hori, Bai. Sasoia, tipoa. Da gero nintzen biran defendatzaile gara San Richie Zambora edo John Bon Jovi. Bale. Bate edo beste. Ze bokal, zuek? U. Irenaia, zein da Bernardo Atxaga idazlearen berezko izena? Xabier Berasaluze, Juan Martin Irazoki, Jose Irazu edo Jose Txotapia? Juan Martin Irazoki. Bai? Jose Txotapia. Jose Irazu. Jose Irazu Garmendia, Bernardo Atxaga. Euskal Herriko idazle... Onena! Taikue. Onena. Hori seguru. Top 3an nire bizitzan. Iñigo Aitor, bokala. Zer? Eskatu nahi duzu edo? Bai? Bai, saiatu. Amonak esaten zidan? Zuarekin jolastuz gero, gauean oea bustita. Lehen ez, orain bai, orain bai! Komo dina, Iñigo Aitor! Zuena! Kamarkagailuak adi, 280 puntu! Eta komodina, garazik eta jugazek, Iñigo Aitor, 260, eta komodina, 70 eireketan aia. Adi danok, zein da zuzena dator? Ondo erantzun, errondatik kanpo ez geratu, eta ia zelkapena, ze bitaldek lortzen duten. Lehenengo errondan, garazi jugatz, zeuek erantzuten hasita, kirolari profesionalak dira edo izan dira. Vale. Simone Biles,
Nadia Comaneci, Alfonsina Estrada, Billie Jean King, Amaia Berasturi, Martina Navratilova, Miren Arrieta, Rosamund Pike, Mayalen Chorraut, Venus Williams, Naikari García. Bale, Naikari García. Euskal futbolari onenetakoa. Simon Biles. Gimnasia artistikoan munduko onenetako hau. Mayalen Chorraut. Piragüista handia. Nadia Comaneci. Gimnasia artistikoko izarra. Pasada bat. Lehenengo amarra. Bai, hori da. Iñigo Aitor. Venus Williams. Serena eta Venus. Tenislariak. Eire Naia. Billie Jean King. Tenislari ezagun hau ere. Garazi Jugatz. Martina Navratilova. Tenislariak ondo. Mito bat. Iñigo Aitor, azken erantzun zuzena? Komodina. Bai, ez da. Komodina erabilita? Alfonsina Estrada txirrindularia, 150 puntu. Iñigo Aitorrentzat, seguruzarete. Iñigo Aitor, ez da gorde. No. Bigarren errondan, zabek erantzuten hasita. Spotify plataforman dauden abestiak. Dira. Olatu berdea ardo zuri hori, zapato azula, olatu marroia, dalia beltza, zerua gorriz, gorri edo beltz, begi beltz, zaldi zuri bat, ardi beltzak. Guazten ja. Bai. Begi beltz. Zetaken kantua. Eire Naia. Zapato azule. Esne beltza. Gorri edo beltz. Eskakeitan. Iñigo Aitor. Zaldi zuri bat. Lat Salvador. Eire Naia. Zerua gorriz. Olaia Intziarte eta Petxi kantuan. Garazi Jugatz. Bai, ardo zuri hori. Alakorik ezagoa. Iñigo Aitor. Dalia beltza. Alokerek ere ez. Eire Olatu Naia. berdea. Olatu berdea. Esian taldearena. Posible da planto egitea. Bat ez da zuzena. Ez dakit eskarterik edo egin dezakezuen? Ez. Planto? Bai. Planto. Ba, 60 puntu zuenak. Olatu marroia zegoen leguzkanpo. Arriskatu gabe, Eireta Naia. Hirugarren erronda erabakiorra. Eire Naia zebek erantzuten hasi eta Guazemank saioko aktoreak izan ziren. Angela Alkain, Ainere Tolosa, Jon Iraola, Mikel Pagadizabal, Kontxu Odriozola, Ana Elordi, Olaia Gil, Peruan Sorena, Egoitz Lasa, Asier Sota, Iñaki Irastorza. Alkain. Aktore zuzendari. Ainere Tolosa. Beste ezin besteko bat hau, bai? Iñaki Irastorza. Atxuetan, arregitarretan, hori da. Egoi! Jon Iraola. Josean. Bai, eta zelan zan putakumea. Putakumea, putakumea, bai. Garazi Jugatz. Mikel Pagadizabal. Pagadi. Txapoterik. Txapoterik, zemien. Iñigo Aitor. Egoitz Lasa. Atxaga de pu egiten zuen honek, adibidez. Benardo atxagarena. Oso ona. Eire Naia. Peruan Sorena. Hau da gaur egungo txirri paliazoa. Ez zen agertzen ez. Garazi Jugatz. Kontxu Odriozola. Duen kalen, Maria Luisa. Komodin barik. Iñigo Aitor. A ver, irukoa. Ana Elordi. Bai. Azkena. Planto egin bai, venga, esmatu. Planto. Venga, norda. Venga, norda. Orduan, Asier Sota. Asier Sota. Venga, Asier data. Flamarike. Oso ondo! Oso ondo, puntu. Bueno, bezarka daudioa danari, marka gaioetara goaz, 280 puntu, legazki zizurrilen, Iruña, lezo zaziron, 60, Olaberria, lezo izio, 60, 60,
Garazita jugatz, 3. saioa, eta hausia, azkena lastima, hor komodintxo bat ere izan duguta. Arre, hori guztia aztuta, ze balantze egingo dugu. Ona, ondo pasa dugu. Gustora aritu zarete? Bai, esperientzia berri bat. Osi atorrak zarie. Bai? Osi irribarra ederra, osi irribarra ona. Eta, 150 € zaritan gainera. Ibilbide polita, eskerrik asko bikote! Hau pasuek! Aurrera minduzen, Iñigo eta Aitor. Aixe. Ez, aixe, ez, baina, bueno. Gustora. Humiltasuna, aipatu dute azeran, Handikeriak hemen ez dauga lekurik eta... Eiren naia, zuk pozik? Bai, joe. Egin dugu salto iruko ditza, bi eman ditugu momentuz, bitan aurrera, finalera iztea falta. Hori da. Horretarako beste kirol bat orain. Luzera jauzia baino, sokatira. Egin zein inoiz, sokatirarik? Bai, eskola. Bai. Bai? Guk bauke goitura hola herri kirolak itxeko. Bai, hola berri aritzen zarete, hortan. Hemen indarra eskuekin baino egin behar da buruarekin. Vale. Ez dutu garuna laguna, esaten zuen Kikek eza, bizkor eta aldela zuzen erantzun oski, erantzuten zuek lehena gainera neskak, hartu lekua ba, eta guazen sokatirara. Demora, zenbat denboraldi izan zituen Goenka telesaiak? 10. 22. Munduko osasun erakundearen arabera, ze animaliak eragiten ditu hildako gehien? Marrazoa. Eltxoak, ze bi izkirekin adierazten da kloro elementua? Cl. Oso ondo. Ze talde kaleratu zuen Bohemian Rhapsody abestia? Queen. Queenek. Ze kiroletan aritzeagatik da ezaguna Jonander Olasagasti? Aizkolaria. Futbola, ze herrialdetakoa da jatorriz? Pad Thai, jakia? Txinatarra. Tailandiakoa, jarraitu atxotitza? Goizgorri, arrats? Berde. Euri? Zein da Lider musika taldeko abeslariaren izena? Lider, Nando. Oso ondo. Ze idazlerena da Eseperako tranbia liburua? Unai Elorriaga. Oso ondo. Bikain. Zein da Amalurren pertsonifikazioa euskal mitologian? Basoa. Mari, zein herrialdetako presidentea da Marcelo Rebelo de Sousa? Rusia. Portugal, zein da Errusiako dirua? Errubloa! Ai! Nin dut bihotzean egiazki. Ondo lagundute. Marcelo Rebelo de Sousa. Errusiera iruditu zaizu hori, Pena, Findu berra daukatan za, euskera. Bai. Bueno, Iren naia, sokatiren zein aurrera egin. Bai, bueno, lehenko helburua eta beteta miluzen ez da? Leku hartuta. Bai, bizarko. Etorri oso programon egin. Indartxo urrengorako? Noski. Bai. Hau pasue! Iñigo eta Aitor, sokatiran ondo, dotore aurrera eginda. Finalerako prest, ez da? Apal, humil, baina ametxari gara. Bigarren saioa eta bigarren finala jokatzeko prest. Zakua ere, bueno, apal, baina kontuz, betetzen ari da. Jokoan, 4.008 euro! Eta publiko, apal bezain jator. Ugaoko lagunak hau batzuek, zer gazatarte batik. Euskal Herritarrok jabi gurekin bat egiteko momentua da, honenak saria. Eta gerixe, taperrak, botilak, Ze herritako zara? Ni Tolosarra. Ze udalerritako zara? Tolosarra. Zu? Ni Bermiotarra. Enoski. Eta ze udalerritako? Bermiotarra. Ere bai. Iñigo eta Aitor, udalerriak, herriak... Bueno, bizikletan ibiltzen zari, ebitu. Ondo. Iñigo Aitor, bentaja izan leike, Euskal Herritik Euskal Herri arakona. barrutik ibiltzen gara, orduan, bueno, batzuk seguraski pasaitugu. Seguru baietz. Hau gero nola pasaitu zuen? Bai, hori da, zegoaldekin, Da ikusten, hori da. Udalerria, ohar txiki bat, herri bati edo hainbat herriri dagokion administrazio eremua, udala dauka, lurralde geografiko batia txikia. Karo, ez eta irezin daiteke. Adibide bat... Adibide bat nahi zu? Bastan bezala adibidez? Bastan bezala adibidez. Bastan udalerria da, eta bastanen barruen 15 herri dauz. Bai, 14 bai da dena. Edo orduan galdetuko dugu, agertzen dena herria dan edo udalerria dan. Iñigo Aitor, sorte hononon, tenpana. Algorta udalerria da, bai edo ez? Ja, ez da. Ergobia. Ergobia Hernani da, ez.
Orreaga. Orreaga, bai. Ziortza Bolibar. Ziortza Bolibar, bai. Ustaritze. Ustaritz, bai. Elizondo. Ez. Lazkao. Bai. Muskildi. Muskildi udalerria da, Siberuan... Jarri bai. Urkabustaitz. Ez. Murgia. Murgia, bai. Pausu. Pausu Urruñako auzoa da, ez. Egiaztatu egingo dugu. Inigo Aitor. Ariketa bikaindoa bi akats bakarrik. Bi akats. Udalerria. Karo, alkorta, getxo, Romo, Lasarena, baina alkorta. Aldatu baretu, lehenko bat. Zein izan dugu zalantza? Muskildi? Bai. Aldatu dugu? Bai. Aspada. Eta egiaztatu. Hiru akats. Muskildi ongi dago. Alkortako portua, alkorta igual. Alkorta ez da biko. Ergobia, zer dago? Ergobia da Hernaniko, udaletxia da Hernani, eta da... Zerbait aldatu behar dugu. Bota Ziortza Bolibarra aldatu. Bat. Bai, eta... Bi aldatu behar dugu. Urka guztai. Pare bat akatsa daude, Inigo Aitor lasai hartu. Eta murgia. Baten bat. Murgia. Azkar? Bai, eman. Inigo Aitor. Amaikakoa kokatu dugu. Urrezko galdera, sorte hon. Alkatea emakumezkoa dute bik. Zeintzuk, denpora. Bota, zuk bat eta ni beste bat. Horreaga. Horreaga, eta ni jarriko urka. Zemoz? Irukoa erabatekoa, gaina. Zela erditik, begiratua, eta atzeaka. No, bakoitzak bere bota du. Bai, hori da, hola, erdun, erdibana kulpak. Inigo eta Aitor, usaimena behintzat argi geratu da. Ariketa ona ikusi dugu. Benga, Elizondotik hasiko gara. Gure adibidea izan da. Segurazki bastan. Ez ezko eremuan, Elizondo. Euskal Herriko udalerrik zabalena da baztan, azaleraz, bertako 15 herritatik nagusien hau, Elizondo. Aitor, Ergobia zer? Ergobia Hernani da. Ez ezko eremuan zuzena da? Astigarragako auzoa. Baina. Badezpada. Ereño zukin astu, Justizia barkatu, egitea bera, bai. Mata seretuko zaiz, bai, barkatu. Astigarragako auzoa. Bai, Ergobi eta Ereño zu barkatu, bai. Urreaga. Horregarria izan. Zeleku ederra. Bai ezko eremuan zuzena? Pirinotako udalerria, 20 bat biztanle baino ez dituen arren. Hortxe zutik. Zer rege dau antxo... Bai. Ez dakiz zer, 4 metroko gizon bat. Zoragarria da. Alanta. Inigo Aitor ondo, gabiltz? 150 euro, beste leku eder batera guaz. Ziortza Bolibar bai ezko eremuan, bai? Bai, zalantza izan dugu. Egia da, 2004an banatu zela markina xemeinik. Udalerria da. Arrezkero. Muskildi. Pastoral bat ikusten egon ginen gu. Muskildin. Bai ezko eremua, udalerria da? Zuberoan? Udalerri, Zuberoarra bai. Begira bertakoa, besteak beste, Pierpol Bertzaiz, kantaria. Eta baratzeak, eta... Ustaritze. Ustaritz bai. Beste leku eder bat. Bai ez dino Aitorrek. Bai, 18. mendera arte, Lapurdiko hiriburu izana. Pausu, zer? Urruñako auzua, Hendaiatik gertu, baino Urruñako auzua da. Bai? Urruña udalerriko pausu bai, osondo. Lazkao. Lazkao bai. Bai? Goierriko udalerria. Urkabustaiz. Non gaude? Bizkaia, baina ez dakiz zehazki nun.
Bai eskoremuan. Zuzena da? Oieta, Trebini... Araban. Araban. Osan da. Bai, 10 herrik osatzen duten udalerri Arabarra urka ustaiz. Eta hoi gaizki, zuloa. Zalantzak algortagaz? Eske hor, getxo, Romo Lasarenaz, laudia uste, eta algorta ez dakit portua daka, ez dakit herria den, o auzua den, ze berez getxo lau auzo dia. Orduan berez auzua izan behar du. Ez para naztu, ez? Ez eskoremuan algorta? Orduan, printzipioz igual ondo baino ez dakit. Oso getxoko parte da, bai? Neguri, areta, edo itzubaltzeta bezalaxe. Matematikako Bai, irakasle formula. bi, eta matematikoari galdetuko diogu, Inigo hain zuzen beste esan zu Inigo, orduan? Ya está, ez? Orduan ondo dago? Bai. Ondo dago? Bai! Venga, zure! 1.000 euro zuena dira aldaketak zoragarri egin da. Azken segundoan, Venga, 1.000 euro, amaikako osatu dugu, Inigo Aitor. Aldaketa bikainak 1.000 euro eskuratuta, ondo? Bai. Eta albiste honena, Sakurako bidean kokatu gara. Amaikako asmatuta, badakizu urrezko galderaren erantzun bikoitzori zuzena bada. Ba, 4.800 euro eskuratuko ditugula. Bai. Ia ganatzen dugun. A ver. Inigo Aitor zer? Irukoa zela erditik. Kalkula dezakezuen matematikariak izan eta probabilitatea. Bai, kalkulatu alda. Horla bizkor? Baina ez diztuko kalkulatu gara. Ez daukatuko gora. Bazparean kasartu horretik. Urrezko galdera, alkate emakumezkoa dute bik. Esan dugu? Horreaga, aukeren artean. Inigo Aitor, zuzena da? Hortxe aukerak algortan agustildi, alpazua! Inigo Aitor! Baina bikain, penalik bat ere ez? Gaur, final bikaina jokatuta 1.000 euro gehiago 1.450 denera. Bigarren saioan, Segi horretan, oso fin. Iluz ez da, garri figuratuta,